Umetxoak ikusi Txanda Antzak kendu nahi zio Umetxoak ikusi Gorea ezizi Ondo Izan nahi dioten loretzen Zan esatzen Gaiz gile izateko Gaiz lotu diko Umetxoak ikusi Gorea ezizi Antzak kendu nahi zio Bizi berriak Uak izango daiku Ibak eta Ungari berretua Zornotzara heldu zirela Karmeldar monjak etorri ziren Gazteak ezten bertara Pertsonagintzan lan egin dabe hiru belaunaldi zehar Herriko neska eta mutil asko ibiliak dira bertan Barreri bat zorrotzan, urtea zolanean Ez herrik asko esanez, daukagu bihotzean Barreri bat zorrotzan, urtea zolanean Ez herrik asko esanez, daukagu bihotzean Ibilbide honen erdialdera, Euskal Herriaz galde, monja, irakasle eta guraso, ikasle eta hainbat lantalde, euskara eta euskal kultura izan ziren bultzatzaile. haren alegina eta nekea Ez daitela izanik balde,